Rodolfoaren zerrizango sailburuak eta Euskal Ordezkaritzako gainerako kideek erbesteko memoriaren museoa bizitatu dute gaur Junkeran, eta Bartzelonan egin duten egonaldi baliatu dute terrorismoaren biktima guztiei omenaldia egiteko, hiperkorreko atentatoren oroimenez eraiki zen monolitoan. Garai politiko berri bati ekin behar badiogu, gertatu den guztia jasoko duen memoria bat sortzea eta hori bultzatzea. Gure ikuspegiko, behar beharrezkoa da, azken hamarkadetan izan den sufrimentu guztia kontuan hartuko duen memorial bat eraikitzea, memoria inklusiboan oinarritua, inor bazterrean utziko ez duena, eta horregaitik ari gara, olako egoera sailak eta gerrak eta diktadurak izan dituzten herrien esperientziak ezagutzen. Gure herrian, gaur egun egia da, talde terrorista bat dagoela bakarrik, sorionez badirudi horrek ere bukaera arantza doala, baina horbe ikasteko daukagu gure herrian hainbat sufrimendu izan dira, hainbat biktima desberdin izan dira, biktima anitzak ere, eta guztiek sordute antzerako begirunea, antzerako erreparazioa, antzerako ordaina, eta antzerako egia eta memoria. Sailburuak berriro nabarmendu du, eraginkortasun handienaz lan egiten jarraituz eta Espainiako gobernuarekin elkarlanean eta zuzenbide estatuaren baliabide guztiak erabiliz Eusko Jaurlaritzak terrorismoarekin ahalik eta azkarren bukatzeko duen konpromisoa.